Gasteiz euskalduna, eleaniztuna eta kohesionatua nahi dugula esan ohi dugu guk. Eta kohesio hori lortzeko gaur aurkezten dugun programazioa diseinatzeko kolektiboek egin duzuen elkarlana adibide garbia dela uste dut. Desioen zuhaitzaren aurkezpenari aurrera hartu eta nirea den eta uste dut euskaldun eta euskaltzare guztiona nahi bat adierazi nahi dut. Nahi apala agian, baina nik uste dut garrantzitsua. Gasteiz bete euskara egunero, hori da. Nik ere Iñakiren desioa nirea egin nahi nuke, lurralde osora zabalduz. Hala ere, ostiraletik aurrera euskararen nazioarteko egunaren inguruan izango den programazioa aurkeztea betetako desio bat da. Hemen Oian Ederren horretarian zuhaitz bat sortuko dugu edo. Dauzkagun aldizkari zaharkituekin eta osatuko dugulako zuhaitz bat, apur bat gabonetako arbolaren itxura emanez edo. Eta proposamena da, bertan gonbidapena luzatzea Gasteizko bizilagun danei eta orokorrean bertatik pasatzen den edo zeini, bertan zintzilikatu ditzaten beraien urteko desioak, euskararen egunean ere ale berezi samarra egingo dugu, edukien parte bat gaztelera argitaratuko dugulako. Eta horren asmoa da apur bat gure ingurutik kanpo daudenei azaltzea zer egiten den euskaldurintza arloan. Geu elkartearen asmoa euskararen egunerako edo behintzat gazte edo egun hauetarako da 3. urtez Euskarak 375 egun kanpainarekin bat egitea, Euskal Herri mailako kanpaina da. Eta aurten Euskarak 375 egun lema horrekin batera erabili edo erabizi azpilema hautatu dugu. Eta horrekin aldarrikatu nahi duguna da, alde batetik Euskarak egun batez ezik urte osoan izan behar duela presentzia eta azpimarratu alde batetik hori erabilera eta bestetik euskaraz bizi nahi dugula ere bai, ezta. Eta gain kaleko ekimen bat ere garatuko dugu, hain zuzen ere abenduaren 3an milaka kandela piztuko ditugu euskararen alde eta kale ibilbide bat egingo dugu hemendik Oian Ederretik, Andre Maria Zuriaren enparantzara arte eta bertan irudikatuko dugu kandelekin lurrean, euskarak 375 lema. Badaramatzago urte batzuk mintzodromoa antolatzen, beti ere gazteak, lanbide heziketako ikasleak euskararekin edo lan mundua eta euskara nolabait lotzeko eta bideratzeko. Orduan aurten gaiak izango dira alde batetik hezkuntza, lan munduaren euskalduntzea, baina baita ere aisialdia eta euskal kultura bera. Eta gure ekarpena izango da antzerki bat euskararen egunean, musua izenekoa, eta batxilergoko ikaslentzat eskaini diegu gehien bat ikusiz euskaraz kultura ere kontsumitu behar dela. Eta horri esker, lehenengo ekimena sortu zen Udala eta Diputazioen arteko elkarlanaren inguruan gazte gozatope, aisialdiko eragilentzat eta gaztetxoentzat aisialdian beste bizipentxo batzuk sortzeko gogoarekin eta euskaraz, sexuaz, edo harremanetaz, edo emozioez, askatasunez hitz egiteko parada izango dute asteburu honetan, gure gaztetxoa. Eta gero hurrengo abenduan 3an, eta hau ere nik uste dut guztion elkarlana eta atzekaldean dauden teknikariak ere eskertu behar diala eta hemendik kanpo dauden zirkolariak izan da oso politxa, nola programa bat osatu dugun Gasteizen, Araban, zirkolari euskaldunekin eta programa hori ikusgai egongo da abenduan 3an etxe honetan.